Lehenengo helburua Wikipedian dauden artikuluen kalitatean sakontzea da. Tresna honek oihartzun izugarria dauka eta uste dugu gure partetik arduragabekeria izango litzakela ez tentuz jokatzea kalitate hori hobetzeko helburuarekin. Eta bigarrena, eta nik esango nuke hau dela bereziki ekimena bultzatzera ekarri gaituena, da hezkuntzarako tresna bezala garrantzi izugarria hartu duela Wikipediak. Jakin badakigu, gurekin lan egiten duten irakasleen bitartez, Wikipediaren edo Wikipediako artikuluen irakurle nagusiak ikasleak direla. Beste munduko beste hainbatokitan gertatzen den bezala. Egunerokoan erabiltzen dituzte euskarazko Wikipedia edukiak konsulta egiteko eta beren lanak osatzeko eta berazteko eta ezinbesteko tresna bihurtu zaie. Eta euskaraz aurkitzen ez dutena guk nahi ala ez beste hizkuntza batean aurkituko dute eta erabiliko dute.